ari hauek. Txapelpekoak. Maider Galardik betaurreko moreekin asteburuari jarritako titulua. Iruditeria berriak tokia egiten. Eta azpitituluak? Iruditeria. Denboraren poderioz gizartean sendotzen diren ideia konpartituak dira. Eta horiek bertsolaritzan ere baditugu. Eskerrak hori hausteko ere baditugun beste bertsolari batzuk, esate baterako onintzaen beita nola emozionatzen den kantuan ari den. Bitartean, edota Alaia Martinek nola besarkatzen duen onintza bera ganbarakoan azken honek klodifobiari buruz kantatu ostean. Belarrira guapa esaten diola. Horixe gertatu zen Elizondoko saioan joan den larun batean, eta bi bertsolariok egoteko moduan ez ezik, kantatzeko gaietan ere nola arrakalatzen duten iruditeria hori ikusi alizan genuen. Esate baterako, zortziko haundian suhiltzaile batzuen larrutik abestu zuten, baina suhiltzaile horiek inoiz baino auskorrago ikusi genituen. Nintzak aipatu zuen egutegietatik kanpo ere suhiltzaileak badirela, suhiltzaile eta pertsona. Hortik harago zortziko txikian jardun ziren Joanes Ilarregi eta Alaia Martin, eta horretan ere Alaia kongi jakin zuen iruditeriei berriei bidea egiten. Besteak beste, orain arte tabu izandako emakume helduagoen sexualitateari buruz jardun zen, eta gaiekin segita seiko motzean berriro ere Alaia Martinek aurre egin zion nolabait emakume aurkezle eder eta estereotipatu horri. Alaiak iruzurgile sindromearena alde batera utzi eta argi adierazi zuen berak nahikoa lana eginda zuela, nahikoa erakusten zuela eta prest zegoela hori leporatzen zioten guztiei erantzuteko. Egin zezala Iñakik nahi zuena. Eta amaitzeko, ganbarakoan aur baten begiradatik kantatu zuten onintzak eta Alaiak, norberak bere bidea egin zuen, baina iruditeria edo paisaia imaginario hortan emakumeak bazeuden eta ze importantea dan publikoan gauden batzu hontzako, holtza gainean ere halako iruditeria errepresentatua ikusi alizatea. Txapelpekoak. Lupatik begiratuta, zenbakiak datu bihurtzen dira. Bertsolari txapelketa nagusiko datua, txapelketako lupa. Kaixo, aurrekoan Elizondon egon nintzen bertsosaioan eta bakarrik gauza bat daukat esateko, onintza. Wow. Baina, bueno, orokorrean sentsazio honekin geratu nintzen bertsosaioa amaitu eta gero. Errimak, doinuak, oinak, puntuak, puntuak eta puntua. Puntu morea. Oinarri bezala hartu nahi dut Iñaki Apalategik ganbara atalean egindako interbentzioaren batez ere amaierako zati hori. Puntu eman didazu mimoz eta polikiro. Malko txiki bat ere irten zait. Ta orduan etzen giro, lastan zen nauzun aldiro, nere bihotzak enbido, nere bihotzak enbido, beste lastan bat eta pultsua, eunda berrogeira igo. Okei egin det behatzarekin, biharretorri berriro.
orokorrean gaia zan esku hartu dizut eta indartsuago sentitu naiz. Ta berak zaintza erromantizatu zuen, hor kopetan musu bat eta zei zer. Eta oso kurioso izan zen denok imaginatzen genuela, ba izan zitekela ama arreba. Ta Maider arregi ondoan neukala esan zidan. Esan izango balu eskerrik asko Inigo amaieran apurtuko liguke dena. Eta arrazoia du zen orokorrean sentsazio igual eduki nuen bertsosaio osoan zehar justo hori zala. Simbolismo maskulinotz beteta zegoela, suhiltzaileak, polizia, oso heteronormatiboa denbora guztian gaiak, nahiz eta pertsona desberdinak gorpuztu. Eta honekin ja amaitzeko seiko puntu motzean, Alaia Martinek eta Iñaki Apelategik berak gaia justo zenean zuen irudiangatik telebistako langile bezala epaituak izan zerate sare sozialetan, ez? Ba, Alaia Martinen pertsonaia esaten zuen berak erantzungo zuela. Eta oso kuriosoa izan zen nola gizonaren paperak ez zuen bere burua interpelatua sentitu eta aldiz emakumeak bai. Eta oso interesgarria da zen hor ikusten da pixkatxo bat ze pertsonak edo ze gorputzek pairatzen duten denbora guztian violentzia estetikoa eta zein puntutaraino gauden ja behartuak gure burua justifikatzen edo defendatzen, hobeto esan da. Eta oso interesgarria Alaiak emandako erantzuna eta zorionak Alaia irabazteak. Adiós. Atzera begirakoa, aurrera egiteko. Genealogia feminista. Ahaztuak ez ditugu oroituko, gogora ekartzen ez baditugu. Eta araunean bezala, bertsoetan ere, atzera begiratu behar da aurrera egiteko. Ezin dugu beraz, egungo bertsogintza ulertu jatorria ezagutu gabe. Hortaz, ezagut ditzagun, aztua. Hasteko, 1952 urteko Bizkaiko foru legea ekarri behar dugu gogora. Hauxe zioen, profasadorei improvisatzeko debekua. Zehazki, lotxagabe eta bazterna hasile izateagatik eta libelo supiztaien tankerako koplak eta kantak asmatzeagatik. Profasadoretzat zeuzkatenez, plaza eta bertsoa debekatzen zitzaizkien emakumeei. Absentzia hura presentzia gisa eraiki izan da sozialki. Gustasun horrek betekada sentsazio ere sor dezake. Emakumeak markatuta egoteak asko okupatzea baitakar, benetan gutxi okupatuagatik. Guk lekua egingo diegu ordea garai hartako emakumeei. Hasteko bidea aurratu zuten 5 laguni. 15. mendean kantuan aritu zen Santxa Ortiz. 17. mendeko Gabriela Loitegi. 19. mendeko Hondarribiko Josepa. Baita Josepa Antoni Aranberri Xenpelar ere. Eta Mariana Etxegarai, Aina de Abroa. Ondo apuntatu eta gorde, aztuak izan ez daitezen. Hauek